Egunon, oraingoan deribatuen aplikazio berri bat ikasiko dugu eta parametrodun funtzioak izendatuko dugu. Bueno, parametrodun funtzioetan, azkenen adibide edo ariketa simple batzuk izango dira, non funtzio bat emango digute parametro batzuen menpe dagoena. Adibidez, fx, ax berriru, gehi bx berbi, gehi cx, gehi d. A, B, C eta D horiek parametrotzat joko ditugu eta hori izango da gure helburua parametro horiek bilatzea, aurkitzea. Bueno, horretarako baldintza batzuk emango dizkigute. Kasu hontan A, B, C eta D lau parametro ditugunez, gutxienez lau baldintza beharko ditugu horiek askatu ahal izateko. Baldintza bakoitza traduzitu egin beharko dugu edo aldatu egin beharko dugu ekuazio batetara. Eta horrela, lau ekuazio izango genituzke, lau ez ezagunekin, lau parametroekin, eta ondorioz askatu genitzake. Ondo da, adibide baten bitartez ikasiko dugu nola izan daitekeen, nola askatu daitezken hauek, eta ondoren, azaldu daitezken kasu guztiak aztertzen saiatuko gara. Adibidere, pasatzeke orduan. Izan bedi, fx, berdin, ax berriru, gehi bx berbi, gehi cx, gehi d, funtzioa, honako datuak ezagutuz, bat 0 inflexio puntuan duen zuzen ukitzailearen ekuazioa i berdin minus iru x gehi iru da. Eta funtzioak mutur erlatibo bat du x berdin 0 puntuan. Kalkulatu itzazu funtzio horren parametroak. Ematen dizkiguten baldintzak aztertuz, ikusi ditzakegu gauza desberdinak esaten ari direla. Badirioli, lehenengo baldintza honako hau dala. 0 bat inflexio puntuan, zuzen ukitzailearen ekuazioa honako hau dala esaten digute. I berdin, minus iru x, gehi iru. Bueno, kasu hontan ez da baldintza bakarra, baizik eta gauza asko esaten ari dira. Batetik esaten ari dira, a ber, funtzioa bat 0 puntutik pasatzen dara. Zer esan nahi du horrek? Bueno, esan nahi duena da, x bat denean, funtzioaren balioa, hau da, i, 0 dala. Eta hori ekuazio baten moduan jarri dezakegu. Hau da, fx, batenean, 0 izango da. 0 berdin, a, bider, bat berriru, x bat dalako, gehi b, bider, bat berbi, gehi c, bider bat, gehi d. Edo beste modu batetan esan da, hau labur bilduta, izango litzateke, a, gehi b, gehi c, gehi b, berdin 0. Hemen daukagu lehenengo ekuazioa. Horrela, ekuazio ezberdinak atera albaldin baditugu, bazkenen ekuazio sistema bat izango genuke. Bigarren gauza esaten ari direna da, bertan inflexio puntua daukagula. Hau da, x berdin bat denean, inflexio puntua dagoela. Eta inflexio puntuak badakigu honakoa betetzen dutela. Bigarren derivada, x berdin bat puntuan, hau da, puntu hortan, 0 izango dala. Bai, horretarako bigarren derivada bilatu beharko genuke. Hemen goran egingo ditut. f'x, lehenengo derivada, izango litzateke. Hau derivatuz, iru ax berbi, gehi bbx, gehi c. Eta bigarren derivada bilatu nahi izango banu, lehenengo derivadaren derivada eginez, izango nuke 6ax gehi bb. Bueno, baldintza baldin bada, bigarren derivada x berdin baten 0 dala, hori aldatu dezakegu, ekuazio batetan bihurtu dezakegu. 0, hau da, bigarren derivada, berdin x bat denean, hemengo espresio hau, 6a bider x, hau da, 6a bider bat, puntu horretan dugulako inflexio puntua, gehi bibe berdin 0. Hau da, bigarren ekuazio bat lortuko nuke, 6a gehi bibe berdin 0. Nahi bat zer ere, simplifikatu daiteke irua gehi be berdin 0 esan ez. Baina, bueno, horrela utziko dugu. Ongi da, eta gainea irugarren gauza bat esaten ari dira. X berdin bat puntua hortan, zuzen ukitzailearen ekuazioa. Minus iru x gehi iru baldin bada, nik kontutan hartuko dudana da, malda iberdin mx gehien da, osake malda minus iru izango duela puntu hortan. Edo beste modu batetan esan da, horten ikasi dugu, malda dela lehenengo derivada puntu hortan. Beraz, x berdin baten zuzen ekuitzailea hori baldin badu, f' x berdin bat denean, hau da, x bat puntuan lehenengo derivada izango du malda hori, minus iru.
Ke, bere balioa izango da minus 0. Beraz, hartuko dut. Derivadaren ekuazioa, lehenengo derivadaren ekuazioa, eta funtzio horren balioa izango da minus 0, x berdin bat denean. Beraz, kasu honetan izango dugu minus 0 berdin, 0 a bider bat berbi, x berdin bat puntuan gertatzen delako, gehi bi b bider bat, gehi c. Eta hori, labur bilduz, izango litzateke, 0a gehi bi b gehi c berdin minus 0. 0a gehi bi b gehi c berdin minus 0. Hirugarren ekuazio. Hale? Eta azkenik, gainea esaten digute, bigarren baldintza bat argita garbia adierazten dute, hori sinplegoa esan da dago. Bigarren baldintza esaten digutena, orokorrean da, funtzioak mutur erlatibo bat dula x berdin 0 puntuan. X berdin 0 puntuan, mutur erlatiboa daukagula. Eta badakigu, mutur erlatiboaren baldintza zein den. Funtzioak mutur erlatibo bat izango du, lehenengo derivada 0 baldin bada. Osa, x berdin 0, lehenengo derivada 0 da. Ongi da, x berdin 0 denean, lehenengo derivada 0 da. Mutur erlatibo bat dagoela kor, hau da, zuzen ukitzailearen malda 0 dalako, zuzen ukitzailea horizontala dalako. Beraz, hau, ekuazio batetara pasatzen baldin badet, izango genuke. Lehenengo derivada, dala 0, berdin ekuazioi kopiatuko dut, baino x 0 denean. Zer mutur erlatiboa da x 0 denean. Beraz, izango nuke 3 a 0 berbi gehi bi b 0 gehi c. Hau da, azken finean laguetuta 0 gehi 0 gehi c berdin 0. C berdin 0. Bueno, hemen izango nituzke lau ekuazio eta lau ez ezagun. Hoiek askatuz, A zenba balio duen, B zenba balio duen, C zenba balio duen, eta D zenba balio duen, esango gara, esan genezake. Bale, kasu honetan, arrexia izango litzateke, ez dut askatuko, ze aurre jarraitu nahi eta dibidekin, baina egin genezakena izango litzateke. C berdin 0 dala badakigu, beraz hemen ordezkatuz, A eta B, eta A eta B ditugun bi ekuazio bi ezagunekoak hauek askatu ditzakegu. A, B eta C ezagutulik, azkenean D hortik atera genezake. Nahiko erosia izango litzateke. Baina interesatzen zaiguna da oraingoan, ba, horrelako beste zein baldintzak atera daitezken danak bueno, zerrenda bat egitea. Kasu guztiak edo gehienak behintzat aurkitu izateko. Eta hori da jarraian egingo duguna. Hau da, ze baldintzak eman daitezke orduan. Bueno, lehenengoa lehen esan dugu, ba, puntu batetik B berdin, ez dakit, ba, bi irutik pasatzen bada. Esaten badegute. Funtzioa. Bueno, da, kasu hortan egingo genukena da, f x berdin bi, iru da la dira, ba, x bi denean, iru, iru da. Osa, berkatu, x berdin bi denean, i berdin iru da. Bueno, oikoena ere izaten da, ba, puntu jakin batetan, x berdin bi puntuan, maksimo bat daukagula, ala minimo bat daukagula, da, mutur erlatibo bat daukagula. Ba, akaso haietan ere, nahiko simple izango litzateke, badakigu maksimo edo minimotan, lehenengo derivada barkatu 0 dela. Lehenengo derivada 0 da. Beraz, ekuazioa planteatzerakoan jarriko genuke, lehenengo derivada nun, ikes berden bidenean, 0 izango litzateke. Beste bat izaten da, oiko, nahiko ikoare baita, ba, ez dakit zein puntutan, adibidez, ikes berden minus bat puntuan, inflexio puntu bat duela. Inflexio puntu bat duela. Bueno, okazo horietan egingo genukena da, bigarren deriva da, puntu hortan, x berdin minus bat denean, berdin 0 adierazi. Ekuazioari planteatu eta gero askatu alizan. A ber, baldintza gehiago. Batzutan lehen osaten genuen bezala, gauzak binaka ema esaten dizkigute, esaten badigute, ba, p berdin bat iru puntuan, ba, maksimoa daukagula, hori bi gauza esaten ari dira, bi baldintza ematen ari dira. Batetik, bat iru puntutik pasatzen dela, eta hori ja adieraziko genuke, f x berdin bat denean, iru dela. Eta bestetik, x berdin bat puntuan, maksimoa daukagula, hau da, bere lehenengo deriva da, x berdin bat puntuan, 0 dela.
Vale, kontu zaiekin, ze batzotan, ez dakit, baldintza bat, badirudi esaten ari dela, baina bat baino gehiago benetan daude horratzen. Vale, beste baldintza bat izan daiteke, bale, no agertu zaigun moduan, ez dakit zein puntutan, ekiz berdin bi puntuan, bere zuzen ukitzailearen ekuazioa honakoa dala. Zuzen ukitzailea ematen digutela. Ez da, adibidez, bi berdin, lau ekizken bi. Bueno, kasu hortan, kontutan hartu behar duguna da, zuzen ukitzailea esagutzen baldin badugu, esagutzen dugula ere zuzen ukitzailea horren malda. Odon, puntu hortan, zuzen ukitzailearen malda izango litzateke lehenengo deriba da. Beraz, hau, ba, erdintza batetan, ekuazio batetan jartzeko, esango genuke lehenengo deriba da, puntu hortan, ekiz berdin bi hortan, zuzen honen maldaren berdina dela. Hau da, kasu hortan, lau izango litzateke. Esan dezakete, ba, puntu hortan zuzen ukitzailea horizontala dala. Bueno, orduan, jarriko genuke zuzenen, malda zero dala, edo horrelakoak. Mota hauetako baldintzak izan hori dateke. Gertaitxike esateare baita, zuzen ukitzailea azkeneko bat. Zuzen ukitzailea, bazakitek izberdin bat puntuan, zuzen ukitzaile hori, paraleloa dala beste ekuazio honi, beste zuzen honi, eta adibidez esan dezakete, ba, bx gehi bat. Bai, zuzen ukitzailea horri paraleloa baldin bada, esan nahi du bi zuzenak paraleloak direnean berdina daukatena dia malda. Onena eta onena berdinak izango liratekeela. Beraz, azken finean esaten ari direna da x berdin bat puntuan zuzen ukitzailearen malda minus bi dela. Beraz, aurrekoaren baldintza berdina jokatuko genuke. Lehenengo derivada x berdin bat puntuan, ba, zuzen ukitzaile horren malda izango litzateke honen berdina dana, kasu hontan minus bi. Vale, hau ekuazio hauek nola baite ariketetan jartzen, azkenen ekuazio sistema batzuk sortuko ditugu, eta ekuazio sistema horiek askatuta, parametrodun funtzioak askatu ditzakegu.